Orduan begiratu nuen zer egiten den nabaten, eta zer izango ditzateken modu normal baten agurtzeko. Eta orduan hau proposatu nuen. Orduan, zentzu batean neologismo bat da. Ez da neologismo, hitza ez da neologismoa, baina formula da. Eta da galdetzea ondo zaude. Eta erantzuna bai, esan beharrean, how are you, edo, osea, orduan, sedatan, hau irakasten ari gara gaur. Orduan, sedatan da ondo zaude, eta seda ondo, eta latan da zaude, baina galderan. La da aditzerroa, la da egon, eta tam da zaude, baina galderan. Eta erantzuna da, selauna ondo nago. Selauna da se ondo, la egon, eta una ni. Hirugarrena da, ulatannan dianaina, nire izena diana da. Ulatannan nire izen a. Ulatannan. Eta inan da. Gero, zelaina, ondo dago. Zelaina. Laina dago. La ina. Eta azkena da, xaua isaibebi. Bihar ikusiko gara. Xaua bihar. Isaibebi ikusiko gara. Bueno, lehen duzue, praktikatu elkarren artean, hartu autoan dakazun pertsona, eta lehenengo konversazioa hori dezakezue lehenkan. Nahi duzue?